Kaixo lagunak, zorionak 30 urte hauetan uinen bidez euskaragatik eta euskaraz egin duzuen lana. Haupa, Euskal Herria irratia. Bezarka handi bat, agur. Ez dakigu noiz, baina orain dela milaka urte, izaki haiek eskuera erabiliko zuten elkarru lertzeko eskuz keinuak eginez. Eta gerora, eskuietatik eztarrira pasata, eztarritik oiutxu batzuk ateratzen hasi, behar bada mendi bat oiua egin da mendiaren oihartzun horrek erantzun egiten zion, eta begira, euskeraren aberastasuna. Euskerak berak bere baitan dauka bere aspaldiko jatorria. Zenbat hitz ditun, silaba bakarrekoak, esan nahi ezberdinekin eta belarrira berdin xamar etortzen zaizkigunak. Atz, hotz, ats, hots, huts, antz, ontz. Aspaldiko gure arbasoa oiukari zen mendi batera, eta gero izkonposatuak, eta gero euskera. Euskera horien aberastasuna ez arrokeriz, baina bai zaindu beharreko zerbait. Eta zuek Euskal Herria, euskeraren herria, Euskal Herria irratikook hori egin duzue. Zorionak eta nire partetik indar pixko bat ematen badizuet, segi aurrera benetan merezi du eta eskertzekoa. Behon deizuela. Euskal Herria irratia 30 urte. Uinez uin Euskal Herria zabalduz. Urteak betez, abenturak biziz. Sentitu pentsatuekin. Beti elkarrekin. Biba zuen! Haupa Euskal Herria irratiko lagunok, tira, mila gauza esaten halko nizkizueke, guziak ona gainera, baina bi esanen dizkizuek. Lehendabizikoa, alde pertsonaletik begiratuta, Euskal Herria irratia izan dela, ene kazetari ibilbidetxoan gehien ikasi eta ongien pasa izan dudan tokia, inongo zalantzari gabe. Eta bigarrena, dantza taldearen ikuspegitik, gure jardunaren berri eman behar izan dugunean, Euskal Herria irratia izan dela gure bozgorailu nagusia. Beraz, dantzariok esan nahi dugun gizan, haunitz urtez, baina batez ere mila esker. Zorionak! Euskal Herria irratia ze ondo 30 urte. Kaixo, nekanta gara, zorionak Euskal Herria irratia. 30 urte, eta beste 30 ere opa dizkiogu, ezta? Eutxi goiari. Eutxi. Agur. Kaixo! Tira, zuekin egon nahi nuen, eta gomidapena ere jaso nuen, eskerrik asko, baina ezin. Badakizue, mila saltxatan ibiltzen garenok, ezin guztietara iritsi. Baina bueno, gaurkoan beste modu honetan egonen nahi zuekin. Probestuko dut zorionak esateko, baina zorionak bakarrik ez. Zorionak eta eskerrik asko. Eskerrik asko egin duzuen guztiagatik, egin duzuen ekarpenagatik. Badakigu mila oztopo izan dituzuela, mila traba, zailtasun, eta hala ere, hemen zaudete. Bizirik zaudete, eta urte askoan bizirik egon zaitezten nahi dugu. Behar zaituztegu, Eutxi. Zorionak 30 urte bete dituzue eta hori marka ederra da. Espero dezagun beste 30 edo handikan gehiago, handikan lanean izatea Euskal Herria irratiko kideak. Egun Iruñerria euskaldunagoa balin bada ere, uste zuen lanari esker ere, ez azken urteotan egin duzuen lanari esker, eta espero dezagun ere esan bezala, beste 30 edo beste gehiago lanean jarretuan izatea. Zorionak! Zorionak Euskal Herria irratia eta zorionak guztioi, ez? Niretzat Euskal Herria irratia zerbait baldin bada, hori da, taldea. Batetik hortxe, egunero ari zareten taldea. Zorteare izan dut, zuen bekadun ere izan naiz, zuen kolaboratzaile ere bai. Baina gogoan dut, Iruñera iritsi nintzenean, Euskaldunen talde hori, Iruñan Euskaldunak ere bazirela, hori deskubritzeko balio izan zidala Euskal Herria irratiak. Eta orain distantzian nagoen honetan, sarean sartu eta Euskal Herria irratia bertan topatzeak, oraindik ere Euskal Herria irratiko taldekide sentiarazten nau. Edo etxean boletina jasotzen dudanean, bazkideen antzera, edo azken finean horixe uste dudala gaur, guztiok zoriontzeko eguna dela, beraz, zorionak Euskal Herria irratia behon deizuela. Guaixe aztekaritik. Eta beleix irratitik, zorionak! Zorionak zure
Eta orai, zorion aurren tarterat pastikoara, eta badugu ez, zerbait berezi aipatzeko. Bai, duela 30 urte, jaio zen Euskal Herria Irratia, Josetxo? Hoxe eta bera, 30 urte bada zerbait, eta gainera bideo hori ez bakarrik egin, ez da Xorosin Irratiak ere, eta elkarren eskutik eman ditugu betire azken urte luze hauek, eta nola nahi ere zoriontzekoa da, zoriontzeko aixo baietz, gainera dei bat badugu, espreski Euskal Herria Irratia zoriontzeko, eta nahi behizu sartiko dugu. Ederki? Lan eskerga egina 30 urtez, Iruña uinbidez euskaldoinuz betez, zorionak Xorosin Irratiaren partez, gehiago izan bitez. Hori da hoi, eskertzekoa, hemen hartu dugun deia, eta gure aldetik ere, zorionak eta Aunitz urtez, Euskal Herria Irratia. Aunitz urtez, Euskal Herria Irratia. Kaixo irrintzidorreko gure bizilagunok. 30 urte, azkar esaten da gero, baina zenbatu nezaila atzean utzi behar izan dituzuen. Eta da ere aurrera egin duzue animoz eta indarrez. Euskal komunitatearen uinetako elkargunea zarete. Ura trinkotzeko ezinbesteko erreminta. Zorionak eta horrela jarritu beste 30 urtez. Zorionak! Zorionak! Igor Pertsianar! Iepa, Euskal Herria Irratia 30 urte, zenbat komeri, zenbat bura uste, zenbat arazo, baina alare hortzen. Eta benetan posta naiz. Zorionak benetan, gazteria zarraten da, que la persigue la consigue, eta zuen kasuan, bentsat momentuz, lortu duzue. Eta etorkizunean ez daukat niroko zelantzarik. Jarraituko duzue horretan. Beraz, batzuk ezagutzen zaituztet, oso profesionalonak, oso jende jatorra, eta horregatik zaudete zaudeten lekuan. Azkenean, jendearen ganado iritsi zarete, eta hori da garrantzitsuna komunikabideetan. Beraz, jarraitu beti bezain jator, profesional, eta opa dizuet, bertso 30 urte? 30 hasteko, eta gero hitz egin dugu. Ados? Bega, zorionak eta eutsi goiari. Jarraitu borrokatzen. Merezi zen. Ai, ze gazte nagoen 30 urteren ostean. Ui, bai ahots ederra daukazula. Oi, baina zein uin politak dituzun. Ez dago zu bezalakorik metropolian. Bai, zarela zu mikro guztien artean makroena. Euskal Herria Irratia zorionak 30 urte betetzeagatik eta egiten duzuen lan paregabeagatik. Baita eskerrak eman dizkizuet, nigan izan duzuen konfiantzagatik, nirentzako plazer bat izan da eta izanen da eguraldiaren nondik norakoak azaltzea, baita Nafarroako eguraldira garpena ematea. Eskerrik asko esan bezala, emandako konfiantzagatik eta zorionak zuen bezalako irrati batek hainbesteko arrakasta izategatik. Ikusiko gara, ondo pasa. Hemen zorion bideoa irratitik, eskatu zidaten horako bideotxo bat prestatzerena, eta nolaia abestu dizueten, eta hainbat zorion bezu helarazi zueten, nik pentsatu dut egitearena 30 urtetik gora zer dakarren, aldaketak etortzen dira, badakizue bestondoak ere, biharamunak edo ajeak, jada egun batzuk gehiago pasatzen dira bestondoa amaitu arte, hori Igorrek ere badaki 18 urtetik aurrera, eta dramatizazio bat egin nahi nuen, jada esan izuen, bakizue gazte txartela, gazte txartelari jada agor esan behar diozutela, hau ez Rodrirena da, eta gorretzen bere jatu. Ez, gazte txartelari, bakizue agur esan behar diozutela, 30 urte eukita zorionak eta orte luzetara. Egia esan, kasi-kasik ezakit zer esan. Zorionak jende guztiari. Zorionak lehenbizi nire lankidei, noski lankide aspaldikoak eta lankide berriei, guztiei benetan zorionak. Eta zorionak noski gure euskal komunitate osoari, bazkidei, entzulei, iragarlei, kolaboratzailei, guztiei bihotzaren erditik eskerrik asko, zorionak eta Aunitz urtez
Gora Euskal Herria irratia, bibagu!